Agurtardi ikasle eta entzule edo ikusle estimatu hori, oraingo honetan ikus dezagun WisePlay izeneko aplikazioa. Aplikazio honen bidez, hemen ikusten duzuen aplikazio honen bidez, edozein telebista kanal ikusteko aukeran izango gara. Eta horretarako esan, lehenengo eta behin, ordaintzeko kanalak ikusteko ere balio duela aplikazio honek, baina mesedez ez egiteko hori. Nire aholkoa da, arren eskatzen dizuet, ordaintzeko kanalak ez ikusteko WisePlay horren bidez. Horrexegatik hain zuzen kendu dute Google Playtik eta iOS sisteman ere ez duzue topatuko App Store horretan iOS sistemaren dendan. Baina bai Amazonen dendan, badakizue Androiderako Amazonek zabaldu zuela, ireki zuela denda bat, orain dela denbora bat, eta aukera daukazue bertatik deskargatzeko. Nik hemen jarriko dizuet hain zuzen URL laburra, hauxe da, hemen ditxek deskargatu alduzue hain zuzen aplikazio hau, WisePlay, Android sistema eragilea duten erabiltzaileek modan jarri dutena asko erabiltzen dena. Ikus dezagun interfazea, hemen ikusten ditugu pantailakada batzuk, konturatzeko zenolako aplikazioa den. WisePlay deitzen da, eta behin deskargatu eta gero, esan dezagun, badagoela foro bat, forowise.com deitzen dena, eta bertatik edozein zerrenda kargatu ahal izango duzue. Zerrendak dira kanalak, munduko edozein telebista kanal sartu ahal izateko zerrendak erabiltzen dira, horiek sartzen dira aplikazioan, eta horrelatxe streamingezko telebista ikusteko aukeran izango zarete. Eta zerrenda horiek gaurkoturik ikusteko, hemen daukazue, laburtzapen honetan, Googleen laburtzapen honetan, hor hain zuzen informazio guztia jasotzeko. Baina, esan bezala, Forowise izeneko honetan, hor eukiko duzue informazioa jakiteko nola erabiltzen den eta bar. Esan dezagun fitxategiak kargatu aldirela Wise luzapena dutenak edozein telebista ikusteko, kompatibilitate osoa du pastebinen dauden zerrendekin, bideoak erreproduzitzen ditu, 140 zerbitzari erabil daitezke horretarako, zerbitzari streamingezkoak, eta kompatibila da Shopcasten teknologiarekin, peer-to-peer teknologiarekin. Gainera, albiste ona, Chromecast sistemarekin ere erabil daiteke WisePlay ikusi ahal izateko telebista. Horietxek dira ezaugarriak eta besterik gabe, informazio gehiago androidnoticias.net horretan daukazue jakiteko gehiago eta sakontzeko WisePlay izeneko aplikazioan. Eskerrik asko zuen arretagatik.